YouTuberrek ez dute letxugarik garbitzen. Nork kasua pluralean. Aupa, zer moduz? Gaur, eguneroko eginkizunak deskribatuko dituzu. Hau da marka. Berriro, hau pazientzia nirea. Ni txukuna naiz, baina nire pixukideek ez dute arroparik jasotzen. Eta zure etxean zer? Zure etxean senideek etxeko lanak egiten dituzte? Bideo honetan, Xabierrek Lideri letxuga garbitzea proposatuko dio. Baina Lideri ez zaio ideia gustatu. Zer egin behar da? Letxuga garbitu? Hori espergarria da. Espergarria? Bai. YouTuberek ez dute letxugari garbitzen ala? Euskaraz, esaldietan, subjektua nor edo nork kasuetan deklinatzen da. Esaldian objekturik ez badago, subjektuak nor kasua hartuko du. Adibidez, ni txukuna naiz, nire pixukidea ez da txukuna, nire pixukideak ez dira txukunak. Hiru esaldietan ez dago objekturik, zer? Eta horregatik, subjektuak nor kasua hartzen du. Ni, nire pixukidea, nire pixukideak. Hauek dira nor kasuaren markak, singularrean a, pluralean ak, eta mugagabean subjektuak ez du kasu markarik hartzen. Esaldian, objektua, zer, badago, subjektua nork kasuan deklinatzen da, eta kasuaren marka hartuko du. Hiru adibide hauetan, objektua, zer, arropa da, eta horregatik subjektuak ka, ak eta ek amaiera hartuko du. Hauek dira nork kasuaren markak. Singularrean, ak hartuko du subjektuak amaieran. Pluralean, ek eta mugagabean, ka edo ek, bokal edo kontsonante amaieraren arabera. Beraz, esaldian objektua badago, hau da, subjektua nork bada eta plurala bada, ek marka hartzen du. Adibidez, bideoan ikusi dugun esaldian. YouTuberrek ez dute letxugarik garbitzen. Objektua, zer, letxuga da. Eta subjektua nork kasuan eta pluralean YouTuberrek. Horregatik hartzen du, ek marka. Kontuan izan, nork kasuan deklinatzen den hitza e-bokalean amaitzen bada, bi e elkartzen dira. Eta emaitza ek da. Adibidez, nire pixukide gehi ek, nire pixukideek ez dute arroparik jasotzen. Beste adibide bat, zure senideek etxeko lanak egiten dituzte? Osatu esaldiak. Nire pixukideak ez du arroparik jasotzen. Nire pixukideek ez dute arroparik jasotzen. Zure etxeko ek lanak egiten dituzte? YouTuberrek ez dute letxugarik garbitzen. Nor kasuaren markak. Nork kasuaren markak. Subjektua nork bada eta plurala bada, ek marka hartzen du. Nork kasuan
deklinatzen den hitza e bokalez amaitzen bada, bi e elkartzen dira, eta emaitza eek da. Agur, eta segi ikasten.